marrazkilariei emanen diogu saria, azala eta kontrazalan agertzen diren egilei emanen diogu saria. Gero, dantzatako lehenbiziko zatia gai ikusteko aukera izanen duzue, eta gero ja akautze aldera, Arantzan azkeneko urtin jaio diren umei saria edo oroigarri bat emanen diogu. Eta ja, akautzeko, Arantzako dantzarien azkeneko saioa ikusiko duzue edo adituko zuen. Goazen hasiko gara bestetako programan ikusi izan entuzue azalan marrazkiak, azalan eta kontrazalan. Hau egiteko beti bezala udalak eskatzen dio eskolako umei laguntza. Dentara 60 bat marrazki aurkeztu dire, lan bikainak aurkeztu dituzte, orduan zorionak denari eta txalo bero bat. Guazen azalan agertzen den egilearekin. Azalan agertzen den egilea, lan bikain hori, Joritz Iguzkiagirrek egin du. Zorionak, Joritz. Kontrazalan agertzen den marrazkia berriz, Aratz Leizarena. Zorionak, Aratz. Baina, ateko dugu argazkia. Itxasoa sortu zen gozo gozaro, Jainkoen legarretan gazitu zen gero. Gozo gozaro, gazitu zen gero, gau nire malkoekin erretzen dago. Normendeka dezake itxaso zurbil, zure uretan gure odola badabil. Itxaso zurbil, odola badabil, eskatzen duzu behintzat ez aitzatela hil. Bitxezko guretan, oinez ere bertan, munduak horri dezan olatu gainetan. Marinere mazte onzain egote utxa, zoazte ontzilari portu ezaguntza. Zain egote utxa, portu ezaguntza, senarra jakin dezan zer dena laguntza. Marinere maztea goizean senardun, arratzaldean aurdun gauean
itxasoko baitzari eman behar nun, marinen emaztea goizean senardun, arratsaldean aurdun gauean alardun, senardun gauean alardun, itxasoko baitzari eman behar nun. Itxasoa sortu zen gozo gozaro, jainkoen legarretan gazitu zen gero, gozo gozaro, gazitu zen gero, gau nire malkoekin erretzen dago. Marinele emaztea goizean senardun, arratsaldean aurdun gauean alargun, senardun gauean alargun, itxasoko baitzari eman behar mun, marinele emaztea goizean senardun, arratsaldean aurdun gauean alargun, senardun gauean alargun, itxasoko baitzari eman behar mun.
Esnatu berri nau zaratak Kristaletan zua gerida Sei zapiz estalita kanpoan Lastargien garaia bueltan Zu beldurrik gabe Ke artean itoko zarete Errekaren beste aldean Prest zuten errezeko bihotzak Kerilakatzeko harimak Zu eman zu beldurrik gabe Ke artean itoko zarete
Las bananos salto trajo yucan, aquelarre montan, zutan dantzan. Lan bikaina, ze politak. Ordu azkarki dago hemen gibeltik. Txalo bero bat denari, favorez. Segitzen dugu, aestin erran bezala, guain azken urtiotan jaio diren aurrei oroigarri gisa pañulo bat patuko diogu. Hasiko gara, lehenbiziko jaio denaktik azkenko jaio den arte. Aimar, hurbildu favorez. Bigarrena, Enara, favorez, hurbildu. Hirugarrena, Lorea. Hurrengoa, Egoa. Azkena, hauxe da jaio berria, Maren.
kautzeko. Dantzarien azkeneko zatiarekin utziko zaituztegu. Beti bezala, arantzko bestak ongi hasitugu. Hasitzea ongi importantea da, baina ongia kautzea ere bai. Haupa arantzako bestak. Batuaren eraginez, egur eta olfinez. Batuaren eraginez, egur eta olfinez. Partitzeko mundu minez, zeari putz eginez. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Ez lo kanta, ez olerki, intziriak ere serki. Ez lo kanta, ez olerki, intziriak ere serki. Egun senti, hemen bihar gaur da beti. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Zirrikitu, mapa dute erdibitu. Zirrikitu, mapa dute erdibitu. Baina naiz ez iruditu, urak ere mugak ditu. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Triste dago lur osoa, ta lur jota itxasoa. Olatu bat biolatu, zenbat bihotz mutilatu. Olatu bat biolatu, zenbat bihotz mutilatu. Senatari diputatu, nola gauden begiratu. Ta eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu. Ta eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu. Ta eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu. Ta eskuak ondoratu, ez gaitezen ondoratu.
bihotza egoa izen usten didazu. Zu, eman musu, min gainean elur maluta zaituzu. Zu, eman musu, bihotza egoa izen usten didazu.
Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elek berri.